podéis 8. Bueno, hasi direi auteriak, eta aurten estreno mundial batekin inauguratu ditugu. Irurtzuko zanpantzar txikiak atera dira gaur lehenengo aldiz. Ikusiko dugu jazte kontatzen digoten esperientzia hontaz. La ruleta gira y gira. Hau da lehenengo aldia zanpantzarrekin ateratzen zaretela? Eta gustatu zaizu? Ikusten dut energia asko gastatu duela Liernik zanpantzarra eramaten eta orain ez dauka hitz egiteko energiari. Gogorra da zanpantzarra eramatea? Ez! Ez asko! Ez asko! Ez asko? Ez! Osea, ez du pesatzen? Pizka! Eta urduri jartzen da bat horrela jendearen aurrean zanpantzarra? Ez. Nik ez. Nik ez. Nik ere. Nik ere. Oso ausarta dira kuadrilla hau, bai, osea, lotxa zanpantzarrak ez du pixatzen. Kontatu dit txoritxo batek, zanpantzarrekin hasi zaretenean eta panpinak iritsi direnean, zeo zer arraroa gertatu dela, zer gertatu da? Bai, mutiletan izkabatu hasi eran egarrez. Zergatik? Ez dakit. Beldurra edo izango diete panpinei? Bai. Ai ama, osea, kasi lehenengo aldi ateratzen zaretena eta kasi etxarete ateratzen? Nik ez. Nire aia bigarrena. Bueno, osea, beldurra ez duzu izan zuen. Nola deklaratzen zara? Bai. Vale. Mielotxin erretzen dutela gaur. Bai, hemen gaur guantzen urtean, Guert. Eta aurten nor tokatzen zaigu? Aurten Santiago Lapurrin. Nor da Santiago Lapurrin? Lapurrini barkatu. Lapurri italianoa. Italiano. Bai, eta baino zer egin du? Irurtzunen zerbait egin du, ezaguna da, baina enpresarioa diru asko. Ai, ez otera baina saitxi zuen hori. Izan leike. Ala ba, erre dezatela gustora, eta hartzala su asko. Ari da. Ai, negira! Ni fu ni fa. Democracia que se convierte en banalidad. Puedes elegir sin diversidad. Si no estás con los gigantes te aplastarán. A mí el voto útil, ni fu ni fa. Ni fu ni fa, ni fu ni fa, ni fu ni fa. Ni fu ni fa, ni fu ni fa, ni fu ni fa. Ni fu ni fa, ni fu ni fa, ni fu ni fa. Preparados para jugar, la ruleta va a comenzar. Ven, juegan y pierden, ya no más. Bueno ba, guk hemen utziko dugu Santiagini Lapurrini orain erretzen den bitartean, eta hogera joango gara, biharko horrela super preste goteko, ze bihar hilabteetako egun handia izango dugu. Bihar arte, ondo lo egin. Agor! Iritsi da larunbata, eta azkenean Irurtzuko iraultzeriak hasi dira. Ai, ze poze, la, na. Eta Josepo non dago ba? Ze, Josepa? Kaixo, Lore! Zertazoaz? Ni, 80 hamarkadako pelikularik onenaz. Osea, ez da posible zen, 80 hamarkadako pelikularik oberenetaz ninoa Gris. Nola Gris, Flashdance da 80 hamarkadako pelikularik onena. Be true.
zerbait ikusteko adobi pantallera klozure cuento generalean. Sarri, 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 sarri. Sarri, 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 eskatu. Sarri, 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 eskatu. Eskuak bete gabeko asmoz gainezka daukat, ta beste honen letra paper zati batean. Ez dut oroimen honik neuronen mesedean, ez naiz mozkortuko astelenetan. Ez da zaila bizia ustea, nik erregusten dut beti. Ibuprofenozko goizetan. Wenn wir alle gemeinsam unser Leben jetzt ganz leise. Eta aurren kategorian, txapeldunak, Rocky Zarra. Los campeones de la categoría infantil, Rocky Zarra. Agia probatu beharko genuke guztiek egun batean zanpantzar bat jartzea. Zuk zara zandia. Osea, nik ezin dut? Ez. Baina nik ikusi ditut handiak diren batzuk ere zanpantzararen. Baina eskezu zara, hori baina handiagoa. Ez naiz hori baino handia. ¡Hola, ze fuertea! Bueno. Alduzu jarri, Bai, oie? Bai. Mila esker.